Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren aldizkaria kultur arloa. Gabriel Aresti hautatu du Biurdana Institutoak aurtengo bere irakurketa publikorako. Olerkari, bilbotarra, mugarria, literaturan, baina ez bakarrikor, baita euskal kulturgintzan ere eta nahi baldin bada euskal gintzan ere, Gabriel Aresti funtsasko figura bada. Gabriel Aresti aipatua da bai, baina ez ongi ezagutua. Haren testuak berrirakurtzeko motiboa piztu digute Biurdanakoek, eta haiekin batera, irakurketaren bezperan, beraz joan den ostegunean, Koldo Izagirrek hemen Iruñean emandako mintzaldiak ere. Gabriel Aresti eta harri eta herri izan ditu mintzagai Koldo Izagirrek. Gazterik hiltzen Gabriel Aresti. Ta noiz edo noiz, askoren galdera izaten da gaurko egunean, zein iritzi izanen ote zuen Arestik gertaren aurrean. Hau edo beste orain gertatzen denean, Arestik zer esanen ote zuen, edo nolako jarrera hartuko edo eta zein ikuspegi izanen ote zuen. Bada galdera hoiei erantzuna idatzita utzi zuela Arestik, harri eta herri liburuan, hori da Koldo Izagirrek esan diguna. Hitzaldiaren zenbait pasarte arituko ditugu. Hasteko Gabriel Arestik gizonak bere izen abizenekin agertu nahi izan zuela bere olerkietan, alegia izkutatu gabe, eta poesia euskaraz egiten zuelako bat ere lotsatu gabe. Koldo Izagirre. Hemen dago gizona. Paper honetan nago, gizonago sentitzen naiz, ta maiz ez naiz sentitzen, hortik dabil ez dakit nundik, agian lemoara doa tranbian. Baina hemen paper honetan dago, hemen imini du bere zera, zer da, ezer ez da, eder festa, esan zuen. Jauna, berorren zerbitzari apur honek, jakin nahi du nola etxe horretan libre dagoen giltzeroaren enplegoa. Beraz, nunbait telatupe bat edukitzeko premia bizian aurkitzen naizelarik, atsegintasuna dadukat berorren mesedeari nire zerbitzuak eskaintzean eta jainkoak salba dezala Espainia, halako egunean otxarkoagan. Gizona apurra da, berak aitortu du, eta baldin hitz egin behar badut, ezpanaiz isiltzen, nire hitza gizonaren parekoa izanen da, eta noiz arte Katilina, eta lehen zen, edo, nire hitza zuri zuzentzen dizudanean, nire eskaratzetik hartzen dut ganibeta, penaz eta ezinbestean, burnia sartzen dut haren barnean eta entregatzen dizut, hitza apurturik. Gizonaren berdina izan dadin, hemen Jesus. Deklarazio xume bezain zintzo honekin hasi zuen Gabriel Arestik bere obra nagusia, eskuan eduki dudan hau. Estreinakoz, lanbidetzat aitortzen du poetatza, tinta ez da izerdiaren beste izena baizik, eta tinta izerditzea nekea da gaztelaniaz, eta paperean egote hutsak agiri baten balioa ematen dio. Ez dago bereizkuntzarik, artistak uko egiten dio izaki berezia izateari. Poesia enplego txar bat da, ez gutxiago ez gehiago. Eta hau ezinbesteko giltza da nire iritzian Arestiren obra poetikoa ez ezik bere jarrera publikoa ulertzeko. Publikotasuna aldarrikatzen du poetak. Bere ni personala guztiona izan liteke. Hain zuzen guztiz konkretu eta arrunta delako edonorena. Poesia sinatzen duena, telebistaren kreditua sinatu duen berbera da. Pribatua behar lukena, euskal literaturaren tradizioan ez izen ez sinatu izan dena, alegia
Lizardi, Agirre zuen benetako abizena, eta ez Lizardi, ezta? Horixe, Ormaetxea, Lauaxeta, Urkiaga, eta hainbat. Nortasun, Arestik ordea, nortasun zibilez sinatzen du aurrenekoz, lotsa handirik gabe, poesia. Poetaren bere izen abizenen ganako atxikimendu horren bitartez, irtetzen da euskal literatura anonimotik, uzkurretik, isiletik, eta hartaka euskaltasuna bere garaiko kultura modernoan homologatzen da. Ofizialtasun berri bat ezartzen du, ni euskal poeta naiz, eta izen abizenez sinatzen duz. Lanbiderik mesprezatuenaz egiten du bere burua hizkuntza ukatuaren eleun, herri mutuaren ordezkari. Horregatik ageri zaigu gaztelaniazko itzulpenez. Arestiren edizio guztiak, Harri eta Herriren edizio guztiak, gaztelaniazko itzulpenez ageri dira. Guztiek uler dezaten, ez da errefusiatuko euskera txiki eta murritz horretan. Ez du lotsarik ikusi zer egiten dudan, hau poesia da. Hemen dator euskalduna eta ez du zer gorderik esaten du. Harri eta herri ez dugu, egia da, gaztelaniazko itzulpenarekin argitaratu zen aurreneko poesia liburua, baina alde ikaragarria dago. Gure lehen poetak gaztelaniaz publikatu zutenek, oso edizio txukunak atera zituzten, eta horrelako meza liburuak balira bezalako edizioak egiten zituzten, eta hemen, oso polita, gaztelaniazko itzulpena. Dago, gaztelaniaz itzulpena. Hau, erantzi bat da. Hementxe. Eta Lizardik ez du erantzten aldamenean jartzen du. Gero, Horixeren euskaldunak ere, bere lehen edizio, bigarren edizioa, gaztelaniazko itzulpenarekin azaldu zen. Itzulpen horiek ez dute Arestirenean duten funtzio bera. Itzulpen horiek euskaldunek poesia hori ulertu dezaten da. Azken finean, guk ez dugu ulertzen erabiltzen duten hizkera hori, eta ez da hitz kontua bakarrik, Lizardirenean behintzat, ez baldin badugu gaztelaniaren laguntza. Alegia, eten handi bat zegoen irakurlearen eta poetaren artean. Poetak beste hizkera bat erabiltzen zuen herriak ulertzen ez zuena. Horregatik bihotz-begietan, esate baterako 26 ale saldu ziren. Eta pentsatzeko da garai hartan, zerga iraultzailez batzokietan saldu ahal izan zituela ale horiek. Horretan ere esan liteke banaketa sistemak eta bat ez zeudela oso garatuak Euskal Herrian, ez zegoela tradizio kulto bat euskeran. Horrek ere ez zuen salmenta masiboaren alde egiten. Baina Arestik bestelako itzulpena dakar. Arestiren gaztelaniaren funtzioa beste bat da. Arestiren euskera klaroa da. Gogoratzen naiz, Rafael Gigurenek eta lehenbiziko Santo Tomas Liceoa gero izango zenaren lehenbiziko promozioa 4 izan ziren, 4 aur izan ziren Donostian. Ezta? Carlos Santamariaren seme bat, Antxon, Rafael Giguren, eta beste bi, ez naiz gogoratzen oantxe izenekin. Eta Rafael Giguren, euskal idazlea, Rafael Gigurenek komentatzen zigun nola garai hartan patioan gaztelaniaz aritzen ziren beren artean, eta izugarrizko txokea izan zela beraientzat Harri eta Herri hartzea, eta Harri eta Herri hartu zutenean esan zutela bat ulertu egiten dugu, poesia ulertu liteke, eta bi guk egin genezake hori, idaztera hasi ziren, idaztera jarri zituen Harri eta Herrik poesia klaroa eta gauza zentziloak esaten zituelako modu ulergarri batean. Eta orduan izugarri animatu ziren, ze beraientzat
han ikastolan sartzen zieten Lizardi horixe eta Lobaxetarik inkomprensibleak ziren. Hori Poloniera zen guretzat, ez genuen deus ulertzen. Beraz, gaztelaniak ez du funtzio hori euskera bera oso klaroa eta ulerterreza delako. Koldo Izagirrek Iruñan emaniko hitzaldiaren pasarte batzuk aditzen ari gara. Erraldoien txokoan izan zen, Nafarra Ateneoak Iruñeko udalarekin batera antolatuta, Biordana institutuak bere irakurraldi publikoa egin behar zuen egunaren bezperan. Gabriel Aresti eta Harri eta Herri. Olerkirik ezagunena, aitaren etxea defendituko dut dioena. Olerkirik ezagunena bai, aipatuena eta erabiliena, baita ikur bihurtua ere, baina maiz, ala dio Koldo Izagirrek, modu interesatuan bere olerki horren esanaia manipulatuz erabilia. Koldo Izagirre. Nire aitaren etxea defendituko dut. Otsoen kontra, zikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra defenditu eginen dut nire aitaren etxea. Galduko ditut haziendak, soloak, pinudiak, galduko ditut korrituak, errentak, interesak, baina nire aitaren etxea defendituko dut. Armak kenduko dizkidate eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besorik gabe, sorbaldarik gabe, bularrik gabe utziko naute eta arimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hilen naiz, nire arima galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik. Euskaldunok berehala identifikatu ginen poema horretan, etxearen simbologia oso hurbila zaigu, euskaltasun tradizionalaren euskarria, eremu propio eta aldi berean bortxatua. Gure literaturan etxea, baino simbologia etxeak baino simbologia handiagoa edo indar handiagokoa izan genuen ama, euskera, ama euskera. Euskararen makaldaldi hori deitorazetik aitaren etxea defenditzera pasa ginen. Eta hori oso importantea da, defendatuko dut aditz hori, aditz horrek eusten dio etxe horri defenditu egingo dut. Ze ordura arte negarra besterik ez genuen egiten, alegia deitoratu egiten genuen gure hizkuntza zeharra, ama abandonatua, gure herri poluzionatua nolabait esateagatik, ezta? Hor kanpionen ipuin gogoa garri ura trenak zekalte garriko zion Euskal Herriari, ezta? Gogoan daukatoren gikizugarri. Olako deitoratzetik eta negarra egitetik defenditzera pasa gara horretan. Gure naziotasuna aldarrikatzen da poema horretan eta Patxi Oroz itzultzaileak 600 hizkuntzetara itzultzea bideratu zuen. Munduko bazterretan poema hori bera erabiliko du behar bada nazio zapalduren batek euskaldunon berri eduki gabe. Himno bat da. Erresistentzia aldarrikatzen du, hilen gaituzte, baina zeozerk iraunen du. Nago aitaren etxea hau klase marka kendu zaiolako dela hain nazionala. Nekez aurkituko dugu gure literaturan manipulatuagoko testurik, traizionatuagoko espiriturik. Zenbat politikok, abertzaleek bereziki, ez ote dute erabili aitaren etxearena interpretazio parzial eta gezatuan. Ez digute inoiz esaten noren, zeren kontra defendatuko duten aitaren etxea. Izan ere, Arestik garden eta gordin ematen du aditzera zikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra altxatuko dela. Eta horixe eskutatzen digute, ahaztu egin zaiguia lukurreroen eta sasi justiziaren ordezkariak direlako maiz, aitaren etxea defendatuko dut esaten dutenak.
Gabriel Arestiren obra funtsean jasangaitza zaie piru guztietako espekulatzaileei. Egunen batean munduak akabatuko dira, bai badakit, eta zeruko jaunak Josafateko zelaian guztiok juzgatuko baitu. Orduan, azkenak izanen dira lehenak, eta haren eskuman jarriko gara ezkerrekoak. Hain gaizki ezagutzen dugun 19. mende amaiera hartan, urratu zen nolabait poesia zibil baten hildoa. Iparragirrek, Arresedeitiak, Elizanbururen poema batzuk, Iparragirreren arrakasta hain zuzen hori da, ze kritiko askok esaten dute eta teknikoki, alegia bere poemak paperean ikusita, poeta txarra zela. Eta zer, Iparragirrek egin zuena izan zen konektatzea herriaren sentimentuarekin. Eta herriaren sentimentu hori hitzetan eta kantuan espresatu zuen. Iparragirren letrak nire ustez kantatzeko dira, ez dira irakurtzekoak, eta hortan dute indarra, ezta? Eta arrasto horri jarraitzen dio Gabriel Arestik, hurbilagoko tradizioa gaindituz. Esan genezake, beraz, Aresti dugula 20. mendeko Iparragirre. Espiritu bera, atzeman genezake behintzat haren asmo zibiletan, Iparragirreren asmo zibiletan, eta bilbotarraren asmoetan. Aitaren etxea ezote da azken finean Gernikako arbola berritu bat. Baina Arestik zentzu kritikoa ezartzen dio 19. mendeko aldarriari. Lantua desagertu inda eta salaketa azaltzen da. Lehen negarra azaldu zen, lehen negarra desagertu eta salaketa azaltzen zen bezala, pausoa ematea langileen gana, orain lantua da desagertzen dana eta salaketa azaltzen da. Gabriel Arestiz, Koldo Izagirre, mintzo, hemen Iruñan, hemen orain Euskal Herria irratian kultur arloan. Olerkaria, literaturgileak oroar, lanen bitartez ezagutu litezke ezagutu behar dira. Gabriel Arestiren idaz lanetara itzultzeko gogoa piztu digu edo berpiztu Koldo Izagirrek. Hemen kultur arloan entzun dugu. Eusko ikaskuntzarekin batera astero egiten dugun kulturgintzaren aldizkarian kultur arloan. Hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.